Bueno, en nuestro caso es una situación muy clásica. Yo procuro ponerla con gente de Tolosa. Lo he conseguido a medias y he tenido que completarla, como en otras ocasiones, por fruto del miedo, con gente de San Sebastián. Pero para mí lo más importante en esta lista es el número 2, que el número 2 es mi compañero Pello Achúcarro, que además con él pues cumplo el objetivo que yo vengo marcándome hace mucho tiempo, es decir, alguien que me releve. No ha podido ser porque no se han atrevido mujeres de Tolosa, aunque me han dicho que están conmigo, pero al menos en este momento con Pello Achúcarro tengo el objetivo bastante aproximado al objetivo final, porque en él se da la condición de que es un hombre joven y al mismo tiempo euskaldún, que es mi máximo objetivo. Por tanto, yo en la confección de la lista de Tolosa estoy moderadamente satisfecho. Bueno, lehenengo beste alderdiengandik diferentziatzen gaituna, pentsatuko dan bezala, normala den bezala da askatasunaren lorpena. Hemen Angel bera da kasu bat, hainbesten arten bizkazainekin ibili behar duna bere pentsakera politikoa agertzeagatik. Beraz hori da lehenengo helburua. Gero beste aldetikan ere daukagun egoera krisisa dala eta, egoera latza honi irteera bat eman behar zaio. 5 milioi langabezian daude Espainia mailan eta hemen Tolosan bertan 1000 lagun badire lanik ez dutenak. Eta uste dugu hor ere zeregina asko dugula. Noski Espainia mailan hor dago ia bihar etzi baino hobeto ia gobernuan sartzei badaukagun egoera hori irteera bat emateko, eta uste dugu udaletxetikan ere parte bat egin leitekela eta orduan hori da beste helburu bat. Eta gero hirugarren bezala edo gure proposamena da biztanleekin kontatu nahi dugu. Nahi dugu biztanlea etortzea guri beren iritziak, beren eskaerak agertzera. Eta beraiekin tratatuko ditugu eta ahal dugun neurrian eta gure erreztasunean edo presentatuko ditugula udaletxean. Beraiekin kontatu nahi dugu. Pues nuestra aspiración es, como es lógico, mínima, mejorar la situación actual, pero mejorarla hasta el punto de que nuestra contribución a la formación la próxima corporación sea determinante para añadirle un plus que ya lo tiene, pero mejorarlo todavía, de tranquilidad, de normalidad y de equilibrio en la corporación, que en esta última legislatura, que aparentemente ha sido una legislatura tranquila, bueno, aparentemente tengo que reconocer que ha sido tranquila, pero al estar constituida por una mayoría nacionalista holgada, pues nuestras opiniones, nuestros puntos de vista, ha habido ocasiones en las que no han sido tenidos en cuenta. Por tanto, si mejoramos sustancialmente nuestra posición, podemos contribuir a darle un mayor equilibrio a la corporación de la que en este momento no la tiene. Bueno, Alderdi Popularrak agertu zuen bere iritzia honi buruz, eta betikoa da, demokrazien barrun funtzionatu leike eta funtzionatu behar da, baino demokrataren araudiarekin. Eta, bueno, Europatikan ere esana dago, Batasuna ez dela partido demokratiko bat, eta ilegala da. Eta dirudinez, agertzen ari dira, eta, edo agertu dituzte, Bilduren plana hau dena, Batasuna eta atzetik dabiltzala probak badaude. Beraz ez gaitu sorpresan hartu, erabaki hau. Oraindikan ikusteko dago, konstituzionalak zer esaten duen, baina gu noski, demokrazian barrun nahi ditugu denok eta aukera guztiak egotea, baina noski errespetatuz besteen eskubideak.